Kaixo berriz ere arte eskolatik. Tutorial hau aurrei zuzendua izango da. Eta bertan, orbanetan oinarrituz, irudimena bitarte, bakoitzak bere lorategia sortuko du. Erabiliko dugun materiala hurrengo hau izango da. Koloretako akuarelak, pintzelak, koloretako errotulagailuak, kartulina eta ura. Horrela, irudimena landu nahi dugunez, ez ditugu naturan dauden loreak kopiatuko, baizik eta bakoitzak bereak sortu beharko ditu. Hasteko, koloretako akuarelarekin orban desberdinak margotuko ditugu paper guztian, albada gehiegi pentsatu gabe. Orban hauek handiegiak ez izatea komeni da, eta baita kolore ilunak saihestea. Bestela, gero, gainean margotzea alperrik izango litzakelako, koloreak ez bailirateke ondo bereiztuko. Hurrengo pausoa, hasi baino lehen, akuarela ondo lehortuta egotea da. Bestela errotulagailuak ez dute behar bezala margotuko. Beraz, lehortzen zaigunean, errotulagailuekin gure lorategia margotzen hasiko gara lore sorta desberdinekin. Marrazkiari bukaera emateko, marko bat landuko diogu, kuadro bat bezala geratu dadin. Hemen ere, bakoitzak bere irudimena landu beharko du. Batzuek minimalistagoa edo sinpleagoa egingo dute, eta beste batzuek aldiz klasikoagoa. Ea ondo pasatzen duzuten. Gure helburua marrazki dibertigarri bat egitea baita. Gogoratu marrazkiak bidaltzeaz, horretarako helbidea zoomartesk@gmail.com. Eta jakin dezazuten, hau izango dela oraingoz gure azken tutoriala. Orain uda datorrenez, etenaldi bat izango dugu. Bueltan, eskolan bertan ikusteko aukera izango dugulakoan agurtzen gara. Mila esker zuen arreta jaso badugu. Ondo pasa oporrak. Aio!